Sena ibaia igeri egiteko bezain garbi altzegoen Parisko Olimpiar Jokoetako triatloi proban, jokoen aurretik Parisko alkate Ane Hidalgo Senan bainatu zen osasuntsu zegoela erakusteko. Olimpiar Jokoak hasi zirenean egindako euriek, baina, ibaiaren egoera aldatu zuten. Ilabete luzez, Parisko ibaiko uraren kalitateari buruzko zalantzak izan ostean eta hainbat entrenamentu eta proba atzeratu ostean, triatloia egin zen. Uztailaren 31an izan zen hori. Abuztuaren 4an, igandean, triatloian parte hartu zuen atleta bat ospitaleratu zuten E. coli bakterioa zinfektatuta. Clea Michel da triatleta, belgikarra. Gehienetan ez da oso kaltegarria izaten eta berakoa eta antzeko sintomak eragiten ditu, baina andui batzuek eragin gogorragoak ekar ditzakete. Sabeleko kolikoak, berako eta gorako odoltsuak. Escherichia coli, E. coli bakterioa esteetan aurkitzen da. Uretatik etor daiteke, baina baita elikagaietatik ere. Belgikako taldeak triatloi mistoan ez parte hartzea erabaki du. Gaur izan da lehiaketa. Ea, zer gertatzen den datozen egunetan.